Kaixo gabon guztioi eta ongi etorri esatea libre saiora. Kutxabank urtarrilaren 2 martxan jarri zen Euskal Autonomia Erkidegoko Kutxabank hori. Gogoratu BBK Kutxa eta Vital Kutxak sortutako erakundea dela hau, esan bezala urtarrilaren 2 hasi zen lanean, eta erakundearen iragarkiak dagoeneko ikusi ditugu batean eta bestean. Bezeroek antzemango zutena, euren kutxaren ondoan Kutxabanken izena agertzen dela. Zer esana eman du, hala ere, banku honen osaketak, eta horri buruz aritzeko hementxe ditugu gaur. Iñaki Zarraoa, Eusko Alderdi Jeltzaleko kidea, Getxoko alkateoia, Gabon. Gabon, bai. Carmelo Landa, Ezker Abertzaleko kidea, Gabon zuri ere. Gabon, bai. Eta Mikel Aramendi analista, Gabon. Kaixo, Gabon. Lehenik eta behin aipatu administrazio kontseiluak eman ditu burua-hauste gehien azken egunetan, hortaz izan dira eztabaida gehienak. Eztabaida hori pilpilean dagoen momentu honetan, EAJ, Bildu, PSE eta PPren arteko negoziaketetatik atera behartzen kontseilu hau. Adostuta zegoen Mario Fernández BBKko presidentea izango zela, Kutxabankeko presidentea, Kutxako Xabier Iturbe lehen presidente ordea, eta Vitaleko Carlos Zapatero bigarren presidente ordea. Lehen batzar ofizialean kargu hauek izendatu zituzten, eta administrazio kontseiluko gainerako kideen aukeraketak sortu du eztabaida esan bezala. Alderdi politikoak ez ziren ados jarri, bakoitzak proposatu beharreko ordezkari kopuruari buruz. Iñaki, administrazio kontseiluko gainerantzeko kideen aukerak eta horrek sortu zuen eztabaida, batez ere, lau alderdi horiek egon behar zirela esan zuten hasiera batean, azkenean bi alderdi geratu dira, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Popularra. Ze iritzi duzu ezuek horren aurrean? Hor garbi dago, laurak esartzeko asmoa bazegoela eta negoziaketak hala hasi zirela. Baina negoziaketa batean alde batetik daude datu batzu, bakoitzak zein dar dauken eta hori ere kontutan hartu beharrekoa. Eta gero negoziaketan zehar, alderdi bakoitzak kasu honetan, bere jarrera azaldu behar zuen, eta edozer gauza ezin daiteke eskatu edo ezin daiteke egin. Eta negoziaketa batzu ondo joten dira eta azkenean aurrera ateratzen dira, eta beste negoziaketa batzuk gauza ezberdinegatik ez dira aurrera ateratzen. Nik uste dut kasu honetan, ez zirela aurrera atera, Eusko Alderdi Jeltzaleak berari zegokion gehiengo absolutua eskatzen zuelako. Eta azkenen kanpon gelditu ziren bi horiek horrekin ez zen bat, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak utzi zion. Egoera horretan oso zaila zen akordioa, bakarren batek atzera jotzen ez bazuen. Eta nik uste hori baino ez dela izan. Momentu batean gainera, ez dakit barruan ni egonez naizelako, ez dakit justu zer gertatu zen, momentu batean bazirudin soe bakarrik geldituko zela kanpoan eta Bilduk onartuko zuela proposamena, baino bukaeran ez dakit zergatik, egia esateko, ez dakit zergatik, eta ez dut zer pentsatu nahi, baina hori ezan gauzatu. Nik uste dut hori hala gertatu zela, ez da behin betiko kontu bat, hemendik batzuetara berriro ere hautatu beharko dira batzarretako ordezkariak eta ondorioz administrazio kontseiluak, eta bakarren batzuk hain gustura gelditu ez badira, orduan izango dute aukeria berriro ere hor mahai gainean jartzeko eta gauzak aldatzeko. Beraz, ez dut ustenik onelako astakiririk egindanik ez da gutxiago ere, eta nik garbi ikusten dut hor akordiorik eza besterik gabe, eta nik uste alderdi guztiek dutela eskubidea akordioetara iristeko edo kanpon gelditzeko. Alderdi politikoak ez ziren ados jarri, bakoitzak proposatu beharreko ordezkari kopuruaz, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Popularrak integrazio kontratua aldatu, eta 25-era jaitsi zuten Kutxabankeko administrazio kontseiluko kide kopuru hori. Eusko Alderdi Jeltzaleak 10 ordezkari proposatu zituen, Alderdi Popularrak 4, eta azken aulkia PSeko Carlos Zapaterorentzat izan da, Vitaleko presidentea delako. PSek ez du beste kiderik izango kontseiluan, eta Bilduk ere ez. Zein iritzi duzu? Carmelo? Bueno, begira, Iñakik esan du berak ez dakiela zergatik, ez da, nik badaki zergatik.
Ni badakit, eta nik azaldu egingo dut, nik uste ikusle beraiek aterako dutela ondorioa, nik datuak emango ditut, ezta? Tokatu zaidalako prozesu horretan egotea, eta beraz ezagutu dut barru-barrutik, eta orain ere BBK-ko asanbladako partaidea naiz, hautatua, eta beraz tokatu zait, ezta? Oso hurbiletik hori ezagutzea. Nik uste gai honek garrantzia handia duela, ez administrazio kontseiluak bakarrik, Kutxabankek berak eta zen norabide hartzen duen, eta garrantzi ikaragarria handia dauka Euskal Herrian, are gehiago krisi larri honetan, ezta. Ni datuak emango dizut eta zuek atera ondorioak, ezta begira. Udan egin zen akordio bat. Ahalegin handiak egin dira, behin da berriro, kutxen bat egitea lortzeko eta ez da lortu. Ariketa, maiatzean hauteskundeak izan, eta ondoren, ezaguna den bezala, batez ere, Bilduk negoziazio prozesu bat apoiatu duen arte. Baina negoziazio prozesu bat eta akordio prozesu bat Euskal Herrian, maiatzeko hauteskunden ondoren, nabarmendu ziren 4 familia politikoen artean, 4en artean, bat ere bazterrean utzi gabe. Hau oso garrantzitsua da, ezta? Claro, udan egin zen, kostata baina egin zen akordio hori puntu garrantzitsua zeuzkan, bestea beste kutxaren beraren bat egiten ondoren, kutxaren natura, norabidea eta konpromiso batez Euskal Herriarekin lotzeko, eta langileekiko negoziazio marko ere Euskal Herrian kokatzeko eta bar, ezta, hainbat puntu garrantzitsu, eta garrantzitsuena nire uste zen, 4 indar politikoak bat ere baztertu gabe egin zela akordioa. Horrek egin zuen posible, lehenengo aldiz, hainbat aleginek porrot egin ondoren, lehenengo aldiz, kutxen bat egitea, eta Kutxabank sortzea, ezta. Horrek zer eskatzen zuen? Logikaz horri jarraipena ematea gero. Guk sinatu genuen, batzarretan horren alde egin genuen, eta Kutxabank sortu zen, neurri handi batean Bilduri esker, beste indar politikoi esker ere bai. Eta Bilduk zer eskatzen ondoren, zer eskatzen zuen da zer eskatzen du, logikaz, espiritu horrekin jarraitzea, hau da, inor eta ezer ez baztertzea. Eta batez ere, hau da importantena, kutxek hemen izan duten tradizioa, oinarria, sustraitze hori, horrekin ez mostea. Moztu eginda. Eta nik diotzut begira, zein izango litzateke logika naturala, akordio hori egin ondoren, 4 indarrei errepresentazioa ematea. Klaro, nolako errepresentazioa? Hombre, erreferente bat zegoen, maiatzeko hauteskundeak. Guk erreferente hori erabili genuen, da eskatu genien beste ere erabiliz ezaten. Orduan, nik ez dut ulertzen, zergaitik esaten duen EAJak gehiengo absolutua tokatzen zaiola. Begira, maiatzeko hauteskunden ondoren, proporzionalitate hori erabilita, EAJari tokatzen zitzaion ordezkari gehien 7 administrazio kontseiluan, Bilduri 6, PSOEri 4 eta PPri 3. Hori zen ordezkaritza koherente logiko eta orekatu bat, eta hori eskatu genuen. Are gehiago negoziazioetan, gauzak okerrera josutenean, ez gugaitik, guk Bilduk esan zuen, presegola, inkluso ordezkari gutxiagorekin ere, baina 4 indar politikoak horregotea ezinbestekoa iruditzen zitzaigula. Nik esango dut, nire ustez, EAJ eta PPren aldetik hor oso maltzur eta modu desegokian jokatu zen. Ezin da egin, alako 4 akordio hain garrantzitsua, Hego Euskal Herrikoa horren garrantzia daukan instituzio batetan, ez da, Kutxabank bezalako instituzio batean, 4 akordio bat egin eta gero 2 bazterrean utzi, ez da. Dare gutxiago, argudiatuz EAJ gehiengo absolutua, zergatik eduki behar du gehiengo absolutua EAJak. Hori ez dago esplikatzerik, inok ezin du esplikatu zergatik eduki behar duen EAJ gehiengo absolutua. Gauzak gaizki hasten direnean, gaizki amaitzen dire, ez da, eta EAJ eta PP gaizki hasi ziren horrekin. Lehenengo esan zuten, 20ko administrazio kontseilu bat egin behar zutela, logikoa da, estatutuek horrela eskatzen dute. Egin zen akordioak, eta hau puntu garrantzitsua da, oso serioa da. Estatutuek, udan onartutako, akordio horretan onartutako estatutuak hemen daukat testua, hemen daukat. Administrazio kontseilua, esaten dute, eta hor ez dago interpretazio zalantzarik, 20 izango direla. Eta gainera esaten du, 12 BBKak aukeratuta, 6 kutxak eta 2 vitalek. Hau estatutuetan dago. Beraz, hau ezin da aldatu. Bueno, nolatan aldatu dute 15era? Ni badakit, da esango dut. Arrapaladan, modu okerrean eta gabaz egin behar izan zutelako administrazio kontseilua, arrapalada batean. Ez zuten jende nahikorik aurkitu PP eta PNVren artean 20ko administrazio kontseilua osatzeko. Hori horrela da. Ez zuten jende nahikorik aurkitu. Eta alarma handi bat egon zen, Mario Fernández bera
Datua emango dut, horrela baita. Mario Fernandez bera Sabinetxeara joan zen, Arrapaladan, ibilizeren telefonoz deika, eta hainbat ezezko jaso zituzten. Ez zuten nahikorik lortu 20koa egiteko. Zer egin zuten? Nik uste lotza gutxirekin estatutuak aldatu. Estatutuak aldatzen direnean beti, halako akordio batean gero batzarra ditu, behar da, ratifikaziorako. Hori egin zen udan, lauko akordio egin zelako, eta Kutxabank sortu behar zelako. Deitu zuten batzarra, herrialde bakoitzean, kutxa bakoitzak, kutxak, BBKak eta Vitalek. Eta batzar horietan guk konpromiso hartuta, baiezkoa eman genuen. Orain aldatu dituzte estatutuak horrela. Gau batetik goiz batera. Uste duzu zuek deitu dutela batzarra? Ez dute deitu batzarra. Hori ez da legala. Hori ezin da egin, besterik gabe. Orduan, bestea beste, Gipuzkoako diputaduak, logikaz gainera, ze bestea beste, 20tik 15 pasa eta diputazioaren ordezkaritza ere gutxitu egin dute, kutxaren ordezkaritza gutxitu egin dute, da Gipuzkoako diputatuak esan du, behar bada, epaitegitara jo beharko duela, ez da? Epaitegitara jo ala ez jo, nik beste proposamen bat egiten dut, berpentsatu hori, oker egindakoa zuzendu. Eskatzen die PNV-ri batez ere, EAJ-ari eta PP-ri ere bai. Eta itzuli udako espiritu eta akordio horretara. Laurak sartu. Logika 7-6-4 izan beharko luke. Hori aldatu behar bada ere ikus dezagun, baina laurak sartu. Eta egin, Kutxabank eta Administrazio Kontseilua istilurik gabe ondo sortu zen eta jarrai dezan ondo. Nori komeni zaio Kutxabanken orain istilu bat, Euskal Herrian? Daukan garrantziarekin, horretaz hitz egingo du orain, baina horrela izan ziren gauzak. Eta nik kontatu egiten ditut ondorioak atera. Mikel, zuk ikusten duzu Administrazio Kontseilu horren osaketan, Iñakik aipatzen zuen, bakoitzak zegokion parte hartu zuela, Karmelok berriz esaten du bazterketa politiko bat, ez da, egontzela. Nola ikusten duzuzuk, Mikel? Begira, nik hemen sakoneko kontraesan edo arazo bat ikusten dut, batez ere, burutzen ari dena da, azken finean, gure kutxen bateratzea eta aldi berean bankarizazioa. Eta bankarizazio horrekin korapilatuta, baina ez nuke esango derrigorki korapilatuta, egongo litzateke, kutxen esparru politikoa, ea orain arte bezala, kontrol politiko baten pean jarraitu behar duen, edota, nolabait esateko, erakunde pribatu bailiran funtzionatu beharko luken. Eta, karo, bi arazo hauek oso korapilatuta daude, baina esango nuke arazo aski desberdinak direla. Bata, izango litzateke, kutxen jarduera finantzieroa ze ingurune juridikotan zertzen den, eta hor ematen du, negozio finantziero guztia banku bezala eramatea dagoela, baina beste arazoa litzateke noski titularitatearena eta hori zertan gauzatzen den. Nik ikusten dudan arrisku handia da, une honetan Administrazio Kontseiluaren sorreraren inguruan sortu den kalapita politikoak lagun dezakeela isilpean doan privatizazio prozesu baterako. Hau da, norbaitek esan dezakeela begira politikak gauzak nahasteko besterik ez du balio, eta hobe litzateke ez bakarri banku, baizik eta banku pribatu bat bihurtuko balira erabat. Nik usten dut hor hankasartze estrategiko handia egin daitekeela. Zeren eta hasteko, niri esperientziak ez dik frogatzen, banku pribatuek, kutxa klasikoek, baino hobeto funtzionatu dutenik. Ez da eredurik arruntenetan ere. Eta bestalde, une honetan, dauzkagu arazo sozioekonomiko oso larriak, nun, atz publikoa duen entitate finantziero batek zerigin funtseskoa luken. Hori behar bada historikoki banku publikoa deituko litzaioke. Gaur egun Kutxabank ez da banku publiko bat izango, ez da ere esango nuke ez da banku arruntzu bat. Baina hortarako oso garrantzitsua litzateke politika sinergiarako bide bat izatea eta ez kalapitarako bide bat izatea, zeren eta bide horretatik nik usten dut irabazlea ez dela, ez Eusko Alderdi Jeltzalea, ez Bildu, ez BBK, ez Kutxa izango, baizik eta entitate pribatu bat eta ez dut izenik emango.
Bueno, igual nahiko genuke izena ematea, gero galdetuko dizu. Hori norberak espatuko du. Carlos Agirre Ekonomia Sailburuak Administrazio Kontseilu berriak epe motzean iraungo duen itxaropena agertu zuen, haren arabera Euskal Autonomia Erkidegoko eta Espainiako aurrezki kutxen legeak onartzen direnean aldatu egingo da Kontseiluko proportzionaltasun hori, Iñaki. Esan danari ezin erantzun orduan. Hori hola omen da. Oin ikusi beharko da asko Jaurlaritzak noiz aurkezten duen proiektu hori. Zegetik 3 urte dala azaldu zuten, esan zuten hori jarriko zutela, baina 3 urte pasa dira eta bendik arrastorik ez dago. Eta jakinenik ez dakit nahiko babes izango ote duen Legebiltzarrean, hori beraiek jakingo dute, nik momentu honetan ezin dezakete esan. Nik lehen esaten nuen, oain egindana epe motzekoa izango dala, dana dala, lege aldatu gabe ere batzarrak eta beste kontseiluak aldatuko dira, eta beste prozesu batean sartuko gara. Eta gainera, prozesu hori suertatuko da, beti suertatu den garaian, martxoan apirilean, eta beti gertatu dira olako tarteak, udal hauteskundetatik, BBK edo Kutxa edo Zapitalen hauteskundetara. Eta epe horretan beti eutxe egin zaio bai batzarkidei eta bai administrazio kontseiluei. Orduan, beti jokatu izan da tarte horretan, udal hauteskundetatik Kutxen hauteskundetara, lehenago zetorren jendearekin. Eta beti egin da nori, oraingoan ere egin da, ez da gauza berezirik egin. Beti gola egin izan da. Naiz eta diputazio batean aldaketa politiko egon, aurrekoak gelitu dire Kutxa barruan, Kutxaren hauteskundeak gertatu arte. Horregatik izaten denik, egin dela beti bezala, eta horregatik administrazio konseiluen osaketak eta ikusita, Eusko Alderdi Jeltzaleari zegokion, gehiengoa. Martxoa eta apiriletik aurrera beste bati egokituko zaio, baina momentu honetan hola gertatzen da. Hurrengo hemendik 4 urtetara udal hauteskundeetan eta foru hauteskundeetan gauzak aldatzen baldin badira, seguru nago ni aurrekoak eutxiko dietela bere karguei berriro ere Kutxabanken edo beste Kutxa guztien hauteskundeak gertatu arte. Beraz ez da gauza berrizirik egin eta horrek esaten denik gauzak ondo egin direla. Hemen baztertu, ez da inor baztertu, azkenen beraiek, beren burua baztertu izan nahi dute, eta ez dut uste hor zer txarrik egin danik. Legala dan edo ez, administrazio kontseilu 20 kidetik 15-era, nik lehenengo ez dakit zerretik egin dan, eta bigarren ez dakit estatutuan kontra doan. Batzutan estatutuak interpretatu daitezke. Zan ditezke 20 fijo, eta zan ditezke 20 bitartean. Eta orduan, 20 fijo baldin badera, bai, ezin ziteken egin, baina 20 bitartean baldin bada egin diteke, ez da. Aipatu da zera, borondatea. Azkeneko momentuan, egie baldin bada, kiderik ezala aurkitzen, horrek adirazten du, horrek berak adirazten du, ze borondate zegoen beste batzu sartzeko. Zu pensatzen baldin badazu, 20ko administrazio kontseiluan eta 4 alderdik hor sartuta, bakoitzari gutxiago tokatzen zaio 15ko administrazio kontseiluan, baina 2 alderdi bakarrik egonda. Beraz, seguro, jendekin izango zutela, 20ko hori, baina 4 alderdien artean osatzeko, eta zuen pentsatuko azkeneko momentun beste alderdi politiko batzuk ezezko emango ziotenik, eta orduan beste jende gehiago aurkitu behar zen. Nik ez dut uste privatizazioa arriskon dagoenik. Nik uste hori dela batzutan esaten dana, ezta? Zuk esaten duzu, kontuz, hau izan daitekela, eta orduan jende guztie larri jarri. Ez dago bat ere zantzurik hori pentsatzeko. Ezko jeltzaleak eta danak ekpotu izan dute beti, naiz eta estruktura bankaria izan, hor beti Kutxa izango zala, beti erakundeak izango dutela hor poderea, eta beti ekintza sozialei eutxiko ditu. Eta gainera, nik uste estatutuetan ere hala azaltzen dela, eta ez dut uste gainera gauza erreza izango litzatekenik, baldin eta norbaitek hori nahiko balo. Eta gero, beste alde batetik, batzutan harritu egiten nahi, batzutan esaten da ez, publiko izan dedik. Beste batzutan esaten da,
politiko kanpora, nola ulertu diteke gauza publiko bat baldin bada, hor politikoak izan behar dute bere eragina, bestela eta politikok ordezkarik diren bitartean, esaten dut, Jaurlaritza, udalak, foru aldundiek, horiek dauden bitartean, orduan ziurtatzen da bere publikotasuna. Politikaldetik, kanpon dauden jendea sartuko nituzke zea guztietan, bazar guztietan, eta administrazio kontseilu guztietan, orduan txatorriko lirateke arazoak. Hor poliki, batzutan hitz egiten dugunean, poliki itzin behar da, ez. Dena den Iñaki, kritika zorrotza egin zaio Eusko Alderdi Jeltzaleari. Hori beti egiten zaio lako. Hori bakizu, hori egurre emateko, hortxe daukete, panpina, hori gauza guztietan izaten da, beraz hori ez da bat ere harrigarria, baina erdunak beraiek dira. Beraiek ez dute onartu izan, akordio posible bat, eta akordio posible bat ez badago, eta alde batetik eta bestetik, azkenean hor urtarriken hasieran Kutxabankek izan behar zuen administrazio kontseilua. Martxan hasten zen. Eta orduan, nik uste arduraz jokatuz, batzuk, esan zuten, aurrera joko dugu bikin, eta beste horiek etortzen direnea etorriko dira. Zuk uste duzu kritika batez ere dela Alderdi Popularrarekin egin duelako akordio hori? Eta beraiek egiten dutenean, orduan ez dago bat ere kritikarik. Nik aldera egin. Ez, nik ere beste bat egin dut. Hombre, momentu honetan, jende, izan diteke, hori aprobetxatu dute batzuk, hemen dator eskuine eta ez dakit zeintzuk gelitu diren sartu gabe. Eta hori da, demagogiko batez gauza batzuk esatea. Eta hori ez da egie. Eta batez ere, herri honetan esaten baldin badugu alderdi guztiekin kontatu behar dela, zergaitik, Eusko Alderdi Jeltzaleak zergaitik ezin dezaken akordio bat itxi zeakin Alderdi Popularrarekin. Eta torreko beste alderdi guztiek ingotega akordio Alderdi Popularrarekin. Eta gustokoa izan, gustokoa ez izan, herri honen parteide die, eztabaidako ditugu gauzak politikan mailan beste zea batzean, baina gero herritarrei eta herriari soluzioak eman behar zazkienean, kontatu behar denarekin. Carmelo, zuri galdera beste zentzu batean, uste duzu, zuek egiten duzuen irakurketaren barruan, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Popularraren arteko akordio horretan, haratago dijoala, hau da, bide politiko eta etorkizunerako akordio gehiago ekarri ditzakela? Dudarik gabe, nik uste oso kezkagarria dela, azken aldian EAJ hartu duen hildoa, PPrekin prestatzeko hainbat akordio eta seguruen etorkizunerako planak. Eta Kutxabank tartean nien naiz orain sartuko politika orokorraren eremuan, zeren gaur hona ekarri dugun gaian ikuste berez dela garrantzitsua eta oso pisutsua eta merezi du tratamentu berezita espezifiko bat egiteko. Baina gauza jakina da, azken aldian EAJak Urkulluren gidaritzapean duen joera, behin da berriro PPrekin akordioak egiteko, eta seguruenik etorkizunerako planak ere horti doaz, ezta? Eta okerrena ez da hori, baizik eta zeren kalterako, ez da? Ze eduki daukaten akordioiek eta noren kalterako, dirudienez, ez dira gauza hemen indar abertzalen artean, da Euskal Herriako akordioak egiteko, eta egiten dituzte PPrekin, eta Espainiara begira batez ere, ez da? Baina, hemen informazio elementu batzu daude oso garrantzitsuak, da nik ez ditut pasatzen utzi nahi, zeren jenteak merezi du informazio hori izatea, ez da? Klaro, hemen esaten da, beti bezala, eta esaten zuen Iñakik, ez, parkatu. Kasu honetan, elementu berri bat dago, guztiz berria. Kutxabank berria da, lehen aldiz sortu da Kutxabank, Eta berria da gainera akordio berri batetik sortua, Eta arau berri batzuk egin ditu, parkatu Iñaki. Agian informazio arazoa dira, baina hemen daude, esan nahi dut, arau zehatzak adostu dira udan eta irailean firmatu egin dira, Eta arau horietan sortzen da administrazio kontseilu berri bat, ez Kutxena baizik eta Kutxabankena, Eta hemen arauetan esaten da, parkatut, ez dago dudarik, nik bakarrik ematen ditu datua jentea ez dadin engainatu datuekin, Hemen esaten da, 13.1, artikulu berria, hau dana berria den bezala esaten da, el número de miembros del Consejo de Administración será de 20, eta gero, bankutan beti egiten dut, ez da, lehenengo letras eta gero zenbakiz, 20, ipintzen du parentesi artean, zalantzarik egon ez dadin. Ez dago interpretaziorik, 20 jartzen du. Klaro, ze gertatzen da? Bueno, badatorea jota eta esaten du, hau bai da tradizionala ez da,
konzepzio nahiko patrimoniala dauka EAJak eta hori zuzendu behar du nire ustez, benetan. Pentsatzen du hemen diren erakunde guztia bere patrimonio direla, eta esaten du guk gehiengo absolutua. Da beste alderdiek logikoa denez esaten diegu, zergatik gehiengo absolutua zuek? Hau erakunde berri bada, lauren artean adostu dugu. Ez da logikoagoa hemen oreka mantentzea administrazio kontseiluan ere, 20tik, beraz zuek nahi baduzuek gehiengoa bai 7, bale? Baina Bilduk 6 tokatzen zaion bezala, PSOEk 4 eta PPk 3 zergatik ez. Klaro, orduan larritzen dira hori onartzen ez delako, baina ohitura txar bat dago. Hau ez da patrimoniala, Kutxabank ez da PNV-ren patrimonio bat, herritarren patrimonio bada. Eta ni neu ordezkari hautatua naiz, herritarreko hautatua Kutxako batzarrerako eta konpromiso batzu dauzka, eta bete erazi behar ditut. Firmatu badut 20ko administrazio kontseilua egin behar dut, eta ez trampa egin. Eta firmatu badut, ezker abertzaletik nik ezker abertzalea ordezkatzeko eskubide osoa daukat. Hain zuzen ere, bankuko diru emaleek hautatu egin haute, prozesu batean. Bide batez esan da gartzelan nengola, hori esan behar da. Hautatu egin haute, eta ni libre naizenean, banoa batzarrera, eta nik ordezkatu egin behar ditut. Zer dela eta PNV kentzen hau ni, administrazio kontseilu horretatik, zer dela eta eskatzen du gehiengo absolutua berenentzat, zer dela eta. Hori datua dira, parkatu. Bueno, bigarren datu bat, hau ere argitu behar da, aurkeztu da lege proiektua, aurkeztu egin da lege proiektua Gasteizko parlamentuan. Eta epe bat eman dute oso laburra, por cierto, oso laburra, urtarri amaitu aurretik emendakinak egiteko. Oso txarra da proiektua, egia esan. Oso kaltegarria da. Zergatik, daia hasten naiz pasatzen sakoneko edukira. Hemen sakonekoa da garrantzitsua. Ondo apuntatu duzu, sakonekoa da. Ezote duten privatizatuko eta ohiko banku bihurtuko Kutxabank. Hori da gure kezka ere, benetan. Eta sakoneko arazoa da. Begira, aurkeztu dute eta lege proiektu horrek dago moduan erraztu egiten du privatizazioa. Eta urrundu egiten du herriko ordezkarien da ordezkari politiko legitimoen, arrazoia du horretan Iñaki, legitimoen errepresentazio orekatua urrundu egiten du. Urrundu. Begira, zein da Kutxabanken izaera? Goazen izaerara, hau da importantea, ni hasiko naiz apuntatzen da, gero seguruenik sakondu ahal izango dugu. Kutxabank ez da ohiko banku bat. Hemen, datu objektibo bat, depositoak, hau da, dirua ipini dugunok, danit artean, eta zuek seguruenik, ipini dugunak Kutxan edo BBKan edo Vitalen ipini dugunok, ipini dugu 30.000 milioi euro. Hau da, Kutxabanken daukan aberastasun guztitik 30.000 milioi euro geureak dira. Eta ez baldintzarik gabe ipiniak, edozein herritara zoaz da handago Kutxabank. Nire herri txikian ean handago Kutxabank. Oso hurbila da. Jentia badoa eta bere dirutxo ipintzen du hor, baina ez baldintzarik gabe. Oso tratu hurbila dauka, eukidu orain arte Kutxabanken, baina danokin. Bitxu, ean, orain esate baterako alkatetza Bildukoa da. Eta ze pentsatu behar du Bilduko gehiengoak ean orain joan desaten diotenean parkatu, baina orain ja Bildu ez dago Kutxabanken zuzendaritzan, da esango du zergatik. Ulertzen da, Kutxabankek 30.000 milioi geure dirutik badauzka gu baldintzak ipini nahi dizkiogu. Bestea beste, ez dadila eskapatu, Kajasur, Kaixa, ez dakin hor, Aragoiko bankuak erostera baizik eta egin dezala, eta baldintza hori ipintzen diogu, eta nahi diogu ipini administrazio kontseilutik Iñaki. Hau da, daukagun, eta tokatzen zaigun boteretik baldintzak ipini, inbertsioa egin dezala hemengo enpresa txiki eta autonomoetan, eta ez Andaluzia, zera, eta batez ere ez banku defizitarioak salbatu, zertarako egin behar da handi. Guk ez dugu nahi banko handi bat, nahi dugu hemen sustraituta dagoen kutxa bat, eta daukagun diru hori erabildezala hementxe. Begira, eren egun ateratzen zuen, erakunde badago asesoria ekonomiko ematen duena. Carmelo? Bai, ematen zuen, jarraituko dugu honekin, baina ematen zuen artikulu batean arrazoi sakon bat, esaten zuen Kutxabank oso beharrezkoa da. Baina beharrezkoa da Euskal Herrian gizartea eta ekonomia eraikitzeko. Ez joateko hortik zehar banku handi bihurtuz bere garaian BBVA joan zen bezala. Ez horretarako ez dugu nahi Kutxabank, nahi dugu hemen egon dadin. Da horretarako nahi dugu egon administrazio kontseiluan eskubidea dugulako, eta ez da PNV-ren ez PP-ren patrimonioa, hori aldatu behar da lehen bailen.
Carmelok zerbait aipatu duzu, klen ere Mikel Zeozer aipatu duzu, kritika ugari jaso ditu, proposatzen zutena joera sozialeko banku bat zela, kutxen izaera mantenduko zuena, bezeroarekin konprometitua, bazterketa finantziarioaren aurka lan egin eta lurraldearekiko eta gizartea ekintzarekiko lotura bermatuko zuena. Horre guztiak, edo jarri zizkioten ero, ezaugarri horiek guztiek, kritika ugari jaso dituzte orain, sortu berria denean. Zer nolako iritzia, nola ikusten duzuzuko hori, Mikel? Begira, nire irudipena da, une honetan, ari garela sakoneko aldaketak egiten, behar bada premia larriegikin, agian beste leku batean bageunde, gerta zitekeen, Kataluniaz pentsatzen ari nez esate baterako une honetan, estutasun finantzieroak derrepenteko aldaketa handi horiek egitera behartzea. Aldiz, gurean gertatu dana nahiko xelebrea da, xelebreak era askotan, baina hainbeste urtetan egin ez degun batasun bat, orain kolpean egin dugu, baina aldi berean esaten zaigu ez dela horren beharrezkoa. Teorian, gure hiru kutxak, Kutxabanken elkartu diren hiru kutxak, teorian ematen du bakarka bizitzeko gauza izango liratekeela. Ni betidanik izan naiz kutxen bateratzearen aldekoa, zeren eta usten dut, ez naiz baterea ditua, baina hor tamainoak eta zerbaiten zera baduela. Eta gero batez ere usten dut kutxetatik egin behar dan politika ekonomikoa, bateratua izan behar duela. Eta Euskal Herri guztirako egin behar dela, eta beraz alde horretatik entitate bakarra izatea, niri baikorra iruditu zait aspaldidanik. Eta ez sekula oso garbi ulertu nola politikak eragotzi duen hori. Nik dudarik gabe, Iñaki, ez dut esan nahi politika kutxetatik kanpo egon behar duenik, zeren eta nik ez dut sinisten gaur egun finantzak politikatik kanpo egon daitezkeenik. Izan finantza pribatuak, kakotxe artean, edo izan kutxak bezalako entitate, zuzenbide publikoko entitatea. Hau da, finantzak gaur egun guztiz politikoak dira. Eta politikak ez badu finantzen gainean agintzen, finantzak dira politikaren gainean agintzen dutenak. Praktikan gertatzen da, hori gaineraz tolestura askorekin ematen dela, eta zera, baina, nik oso garbi daukat, politika eta finantzen arteko harremana aska ezina dela, eta zenbat eta gardenagoa, zuzenagoa eta arautuagoa izan askoz eta hobe. Hau da, argitasunaren sinesten dut. Orain, aldi berean, ni kontziente naiz, gaur egun, jende askok pentsatzen duela, finantzen privatizazioak ez dakit nolako mirariak egingo dituela. Finantzen privatizazioak ez du inolako miraririk egingo, iraganean egin ez duen bezala xe. Eta gaur egun, hainbat gauzen privatizazioa eskatzen ari direnak, dira hain zuzen ere, lehen, noraik, erdi publikoa den lekuetatik, ez dakit finantze jabe egin direnak. Norbait etaz pentsatzen nahi niz, baina horren izena ere ez dut emango. Baina, bai, Espainiako bankaririk handienetako batzuk ez dira euren kabuz eta familiaz eta dirubidez bankari egin, baizik eta aginte politiko batekatik. Beraz, nahiago dut, noski, gure Kutxabanken goi ardura, administrazio kontseilua edo, gure sistema politikoaren erretratu esango nuke ahalik eta esaktuena izaten balima da, jakinik alazta guztiz ere gero funtzionamentua guztiz, bastakit profesionala, izan behar duela. Hori garbi dago, baina politika eta finantzak nik ez ditut askatzen, ezin direlako askatu. Momentutxo bat, Iñaki, Kutxabanki buruz ari gara izketan, iragarki tartxo bat egingo diegu, eta oraintxe emango dizut hitza, Iñaki, oraintxe gara bueltan. Kutxabanki buruz ari gara izketan, sortu berri den Kutxabanki buruz urtarrilaren 2an hasi zen martxan. Iñaki, zuk aipatu duzu, esaten dela alde batetik eta bestetik privatizaziora joko dute duen edo ez, zuk ez duzu halakorik uste? Ez, bat ere ez, nik uste mengo politikariak eta ez direla estatukoak bezain harinek, eta nik uste konturatzen direla gaur egun honako kutxa indartsu batek zenbat egin dezaken ekonomiaren alde eta enpresen alde eta bar, eta hori
garbi dago, Carmelok bitan edo ipatu dituen arrazoiengatik. Hemen BBVA izan gendula eta galdu gendula. Orduan, gurea ezpada eta beste esku pribatutan uzten baldin badugu, hori ere jungo zaigu. Eta gure herri honek behar ditu nelako lanabesak, momentu txarretan eta momentu honetan. Eta horregatik nik uste dut hemen jendek ez duela inolaz ere hori pentsatzen. Eta horregatik nik salatzen ez Mikelen kontra baizik, eta hori askotan entzuten delako, politizatuta dago, politizatuta dago, hori publikoa da, eta publiko baldin bada, boixe dagoela politika hor barruan, eta Mikelek esaten zuen bezala, eskerrak dagoen. Eta nik uste dut guk arriskurik ez degula izango, eta pensatzen den gainera gauzak ondo egin direla, eta estatutuetan ere, ez dakit garbi azaltzen da, baina oso zaila izango lizateke, bakarren batek nahiko balo hori aurrera eramatea, ezta. Utziko diazu, Carmelo. Bai. Erantzu Oin ipatzen da, EAJ PP-rekin dagoela, vamos a ver. Ez altziguten esaten beti soerekin gendela. Ez altziguten esaten Madriden soeri dan ematen geniola, eta zatruke gutxi lortzen gendula, eta PP baztertzen gendula, eta ez altziguten hori esaten eran egun. Eta bin, atzo Rajoy sartu delako, oain dia, hau, Rajoyekin nik uste dut, oin arte zerbait izan baldin badegu, izan dire, desadostasunak goiti bera. Ze hasi, ze kontrol eraman nahi duen Rajoy, autonomi gobernuekiko. Eta orduan ez dakit nondik no ateratzen den, baina akordio puntual bat lortzen baldin bada, eta ni seguru nago gainera, Kutxabank horretan, Euskal Herri Jeltzalea, izango nuke beste bi alderdiekin, kanpon gelitu diren bi alderdiekin, hobeto konponduko dela etorkizunean PP-rekin baino. Eta neurri handi baten, hon aipatu dugun konzeptu honegatik, hemen konzeptu publiko-pribatu honegatik, nik uste hor garbi dagoela Euskal Herri Jeltzalea eta PP oso bi muturretan daudela horre arabera. Carmelok esan du Kutxabank berria dela, etegia da. Baina estatutu zer esaten dute. 12 aukeratuko dituela BBK-ko administrazio konseilluak, zein, ze konseillu, oraingoa. Berak ere aipatu du, bera batzarrean dagoela. Ze batzarretan? Oraingoan. Orduan, gero gauzak egin behar direnean. Konseillu berri hori aukeratu behar direnean, orduan ez, orduan, oraingoak ez du balio. Eako koherente izan gera, beti hola jokatu baldin badego gain arte gainera. Eta bukatzeko, aipatu duenean lege berriarena, ez du esan zeinek aurkeztu duen lege berria. Bazirudin Eusko Alderdi Jeltzalea oindik zegoela gobernu horretan, bazirudin gu ginela lege berri horren erantzule. Lege berri horren egilea da Alderdi Sozialista. Momentu honetan, honekin batera bat egin duena Kutxabankeri buruz. Eta egia da, beren asmoa, bazea dela, pizkat oreka puskatu, eta lege berri hori txarra izango den alderdietatik, ikusiko dugu aurre ateratzen den ala ez, baina azkenen Alderdi Sozialista dauke, berak bai dana patrimonializatu nahi duela lege horren bidez. Badaki, ez daukela indarreko oingo egoeran, eta esmatzen ari da, horregatik atzeratu da horren beste, pentsatzen nola osatu dezaken administrazio kontseilua, Eusko Alderdi Jeltzaleak, indar gutxi izan dezan, eta beraiek indarra handiago izan dezaten. Hori, legeak ezin daitezkeela planteatu. Planteatu behar die beste erabatera, eta beste printzipio batzuetan oinarrituta. Ados, Carmelo? Ez ados erabat, eta hala ere saiatuko naiz datuak ematen, iritzia baino gehiago ez da. Begira, administrazio kontseilurako araua oso argia da, Kutxabank berri honetan. Eta arau horren arabera, administrazio kontseilua bete behar zen, bete ez den bezala. Hain zuzen ere, bai BBK-ko, bai Kutxako eta bai Vitaleko partaide aktiboen partaidetzaz. Esan behar da, esate baterako Kutxa izan dela, Kutxa bera, instituzio modura galtzaile nagusia, aldatu egin zaio, porzentaia ere. Osea, 15 usterakoan Kutxari kendu egin zaio, porzentaia. Estatutuak aldatu gabe eta estatutuen kontra. Eginda, ez da? Eta BBK-an, non erabaki da BBK-an ez, Sabinetxean gauzak egin, lehen esan dut, esan ditzagun esan bezala, ez da, diren bezala, Sabinetxean erabaki da. Zentzu ziren, Sabinetxeatik deitu da administrazio kontseilu berria osatzeko, eta tartean
Mario Fernández izan da, hori gauza diren bezala esan behar dira, ez da. Beraz, jokabide hori ez da zuzena, eta ez da zilegia, eta nik eskatzen dut berriro hori zuzendu, lehen bailen, eta guztien ez PP-rekin, ez PSOE-rekin, guztion arteko, hau da, 4 familien arteko kontseilu bat egitea lehen bailen. Hori komeni zaiolako bai Kutxabanki, eta batez ere Euskal Herriari, ez da. Baina, hemen galdera daude hori argitzeko, ez da. Gau dio, EAJak nahi du hori, bueno, hori nahi badu, zergaiti baztertu ditu beste indarrak, ezke galdera logikoa da, zergaiti baztertu ditu. Zergaitik eskatzen du gehiengo absolutua tokatzen ezaionean, gehiengo absolutua inundik ere, gaur egun, zergaitik eskatzen du gehiengo absolutua Kutxabanken, ez da. Zergaitik lortzen du adostasuna PP-rekin gehiengo absolutu hori planteatzeko. Ba, begira, nik erantzun posible bat emango dut, datuetan oinarrituta ere. Gaur, Mario Fernándezek, eguerdiko ordu batetan, eman du prentza horreko bat, hemen daukat, eta bera sugeritzen du bestea beste Kutxabank handi egin behar dela, eta sugerentzia badago Bankia eta CaixaBank erostekoa. Galdetu diote, berak ez du gezurtatu, esan du komplejoa izango dela, eta bar, baina Bankia eta CaixaBank erosteko, lehen kajasur izan zen. Gu ez gaude ados politika horrekin, da, administrazio kontseiluan bagaude, esango dugu ez gaudela ados, da beste politika bat defendatuko dugu. Hain zuzen ere, Euskal Herriko enpresa txikita ertainetan inbertitzea eta inbertsioak errastea kreditoak emanez horiei. Kutxabank indartzu egitea, baina Euskal Herrian. Eta gehiago politika soziala, begira, akordioa egin genuen guz zertarako, begira, obra sozialaren 130% ziurtatzeko, akzioen 100% 3 kutxatan mantendu zedin, da hori firmatu zen, orain nola ez duten betetzen, agian hori ez dute beteko. Eta langileen negoziazio eremua Euskal Herrian izan dadin. 3 puntu horiek izan ziren akordio puntuak EAJarekin eta Kutxekin eta Mario Fernández berarekin. Ara non orain, dirudienez, ez da betetzen, ez da estatutuak, ez da akordioak ere, ez da. Baina, klaro, zer gertatzen da, Bildu administrazio kontseiluan badago, seguru egon hildo horretatik joango dela. Kutxabank Euskal Herrian mantendu, Euskal Herrian inbertitu, kreditoak hemen eman, eta obra soziala egin. Eta horien artean gai berri bat planteatuko dut. Berria hemen, debatean ez datara, baina oso latza. Eta da, etxe ustuketak edo desauzioak. Zerbait badago antisoziala krisi egoera batean da, jendea, familiak etxerik gabe ustea. Kale gorrian ustea. Bueno, guk eskatu genion, Mario Fernándezi, argi eta garbi, asanbladan esan genion, ez egin alakorik. Krisian dagoen jende gizajoak, nahiz eta dirurik ez izan hipoteka ordaintzeko, zergatik izango da, lana galdu duelako, eta bar, eta bar. Negoziatu beraiekin zorraren ordainketa. Edo aurkitu formulak egon badaude, errenta baten truke utzi mantentzen etzean, eta gero, urteetan edo amaitzen denean beraien bizitza naturala, hartu propiedade hori. Baina ez bota jentea, batez ere krisian dagoen jende gizajoa kale gorrira. Promesa egin zigun ez duela egingo. Bueno, egiten ari da. Claro, gu administrazio kontseiluan bagaude, alakorik ez dugu txiko egiten. Hor dago diferentzia. Ze lan mota, ze lan finantziero egin nahi da. Edo joan nahi dugu Andaluzian, Katalunian, Aragoin, bankuak erostera eta indartsu egitera sistema finantziero espainolean, berez oso ikututa dagona, por cierto, edo nahi ditugu gure indarrak Euskal Herrian, gure enpresetan, gure ekonomia realean inbertitu, lan soziala egin hemen, ez bota jentea kalera, negoziatu jentearekin desauzioen ordez, hor dago. Bilduk zer nahi duen argi dago, guk susmatzen duguna da, atera basaigu administrazio kontseilutik, agian hori inkomodoa dalako eta beste hildo bat, elikatu nahi delako PP-rekin. Hori da gure susmoa eta horrek kezkatu egiten gaitu. Egia esateko kezkatu egiten gaitu. BBKko kontseilari orokor ohiaren hitzak dira, Mikel, orain gutxi berrian kaleratu duen artikulu batean, Kutxabanken egungo administrazio kontseilua ez dela eratu kutxen izaera mantenduko duen banku soziala izateko. Egunkarietako lehenbiziko horrietan ordaindutako iragarkiek zioten bezala, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PP-ren arteko akordioak BBVaren antzeko bidetik eramango gaituela esaten du, naiz eta Kutxabank oraindik banku txiki bat bakarrik den. Zuk diozunak horrekin bat egiten du, edo BBKko kontseilari orokor ohiaren hitzak dira?
Begira, nik noski ez daukat jakituria bat ere berezirik, esango nuke ez daukat bat ere jakituriarik asunto honetan, eta beste alde batetik ez nuke sartu nahi jendeen intentzioak paitzera. Baina bai, garbi dagoela une honetan egitura finantzieroetan, bai estatu espainolean, baina baita ere Europa eta esango nuke mundu maila osoan, aldaketa oso azkarrak ematen ari dira, eta beraz, testu inguru juridikoak azkar batean aldatu daitezke. Beraz, alde horretatik esaten denean legeak ez du zilegitzen edo ez du posible egiten hori esan beharko da orain. Baina bihar edo etzi gerta daiteke aldaketa handi bat. Eta hor, ez dut ikusten aldiz, nolabait esateko eztabaida filosofiko bat. Hemen, agian hiruok nahiko ados gaude, kutxen, ohiko eta tradiziozko filosofia sozialarekin. Eta filosofia sozial horren parte izango litzateke bere jarduera finantzieroa, baina baita ere bere lan soziala. Orain, gero eta gehiago nire irudipena da mundu mailan, gure mundu partean behintzat, entitate finantzieroek jarraitu nahi dutela frakasatu duen bide batean, finantzen, ez dakit kasinoa deitu diote batzuk, baina bai, finantzen mundu horretan haundi egiten, askotan ez dakigularik haundi egite hori ondasunak eta ondareak haundi egitea dan, edo zuluak haundi egitea dan. Baina ez dut ikusten logikarik askotan egin nahi diren gauzekin. Une honetan, nik banku bat handiago egiteko, arrazoi oso serioak ikusi nahi nituzke, eta gehienetan esaten zaidana da, tamaina garantzitsua da. Tamaina edo sasoia. Zeren eta ez da gauza berdina. Tamaina txikiarekin sasoi edarra eduki daiteke, eta tamaina galantako bankuak ikusi ditugu, agudo asko erortzen. Egia da, tamaina oso garantzitsua izan daitekeela, A3koitzen salmenta hortarako. Baina hor finantzen munduan ikusi dudana da, goiko puntatik bekora askotan salto bat besterik ez dela egoten. Beraz, alde horretatik nik benetan ikusi nahi nuke eztabaida filosofiko bat, benetan gure kutxabanki eta gure kutxei bere garaian zer eskatzen genien eta zer eskatzen diogun argitzeko. Une honetan garbi dago gure egitura ekonomikoak kredito gabezia larri samarra dauka. Eta beraz, kontraesan batean egongo ginateke, alde batetik, ondasun finantziero bat arituko balitz, zabalkundeak egiten, erosketak egiten, beste banko batzuk hartzen, eta aldiz, funtzionatu dezaken negozioak eta lanbideak, aurkitzen dira, kredito eskasia batean. Hor, ez da inolaz ere helburu soziala betetzen ari. Eta hor ikusten du nik benetako arazoa. Da, nik egiazki, hemen administrazio kontseiluaren osaketa zehatzaren inguruan dagoen eztabaida hau urrutitik ikusten dut. Baina eztabaida filosofikoan usten dut, behar da gure artean ez dago zer eztabaidatu ondirik, baina egia da gure gizartean, eta batez ere gure egitura juridikoa egin dezaketenen artean, desagostasun ikusgarriak eukiko genituzkela. Eta, Mikel, nola zer interpretazio egiten diozu, adibidez, esan duzu, Carmelo, bankia, eta ez dut gogoratzen beste bankuaren izena? Bai, CaixaBank. Bankia eta CaixaBank aipatzen ditu. Hori da, erostearen asmo horren atzean. Ze interpretazio egiten duzu horri buruz? Azteko, hau, ez dakit, niri ateraldi handi xamarra iruditzen zaite, donola ere, zifra ikusgarriak izango liatekeelako. Donola ere, harrigarria egiten ote zaigu bankia esate baterako saltzear edo erosteko moduan egon daitekeela. Horre berak izugarri pentsarazi beharriko liguke. Nolatan liteke atzora arte, ez dakit, bestea jateko dagoen bat, gaur norbaiten plateran egon daitekela pentsatzeak. Dana dela bankuen bat egiteetan askotan gertatu da hori, bi elkartu eta azkenen hor agindu txikia. Eta hundie jan izan duela. Baina nola bukatu dute horietako gehienak? Bueno, batzu bai. Askotan aurkitu gara, zorpetuenak erosi nahi duela negozio hobea dena. Enpresa batzuekin gertatzen aritu da hemen txebertan, urrutik gabe. Zorpetu batek nola erosi nahi izan duen, itxuraz behintzat negozio hobea den enpresa handiago bat.
orain deno konturatzen ginen hor zera bat zegoela, trampa bat zegoela. Nik gehiagi ulertu gabe, egia da pixka bildur ematen duela alde batetik horrek, eta beste alde batetik garbi dago ekonomia gaizki dagoenean olako kutxa batek lagundu beharko lukela, ezta? Baina baita ere ikusten da kutxa txiki gehienak ari direla desagertzen. Eta orain dela gutxi entzun dut, oraindik eta zenbat desagertuko ote diren estatuan epe motzean. Badirudi hor, arrisku bat badagoela, baldin eta ondixego egiten ez pasara desagertzeko. Eta orduan bai gelituko ginetekela ezer gabe. Orduan bai podereak eta erabaki puntuak kanpora joango ginetekela. Orduan nik uste dut, ezin daitekela kanpoko edo gauzak erosten egin nahi diren inbertsioa guztiek, eta egia da beste alde zaindu behar dela hemen behar dan diru batez ere enpresa txikik eta bar, ezta? Baina nik zuei bilduko entzuten dizue lehenengoa, bai, hemengo enpresei babestu behar zaiela eta behar ditugula eta lagundu, baina ez dut ikusten kanpoko inbertsioak neurren eginda eta ondo pentsatuta egitea. Gaur egun ere hemen hemengo enpresak, kanpora jun behar dutela esaten dute, naiz eta krisin egon. Kanpoko inbertsioak eta hemengo garapena ez dago bata bestearen kontra. Orduan nik uste dut neurrin eta hemen normalean nik uste nahiko gestore honek izaten ditugula eta ondo pentsatuko dutela zer pausok emango dituzten, baina nik uste dut bi gauzetan pentsatzen jardun behar dutela. Gero lehentasunak bere jakin behar dute nori eman, baina zea, ezta? Eta bi gauzatxo Karmelori buruz. Esaten du kutxak indarra galdu duela. Nik ez dut inoiz ikusi ezker abertzala hain provinzialista. Ez da lehenengoa, Ezker abertzalean dire, Gipuzkoa galdu ote duen, 20tik 15-era, baina zer da hori? Hori ezker abertzaleak? Hori beti foralisten kontra ditu den indar politiko batek? Zergatik duten esaten, banaketa horretan, Bizkaia galdu duela. Bizkaiari 57 tokatzen zaiola, eta administrazio kontseilu horretan gutxiago tokatzen zaiola. Zergatik ez dute hori izaten, ez? Hor gauzaiek ondo, eta iruditzen zatu peligro bat dela, ez? Zuk ez nahi ziristen, eta zuk iristen zelarelako pixka pasatzen zara, eta beste batek galdu baldin bado, orduan ere horrek badauke eskubidea protestatzeko, nik uste serio jokatu behar dela hortan. Eta beste parregure eman didana zera da, gu egongo gaine hori lizateke egingo. Badirudi, bereek egoten den tokin, berak bai direla, gehiengo absoluto patrimonializatu egiten dutela, beraik egin nahi dutena egiten dela. Hombre, zujuten baldin bazera konseio horretara, eta ojala jungo zareten, izango dezuen zure ordezkaritza, eta gehiengoak lortu behar duzute beste batzuekin, gauzaiek egiteko edo ez egiteko. Baina kontuz asmo edo tentazio horrekin, hori ez zaztu gertatuko gainera. Iñaki, Bilduk adierazi du gaur arratsaldean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udaletan Kutxabankeko administrazio kontseilua salatzeko mozioak aurkeztuko dituela. Eskubide osoa dute eta ondo egiten dute. Nik horren kontra behin ere zer izango. Eta epaitegira joten baldin badute hori zuzentzeko, zuzendu behar baldin bada. Hori dago joku demokratiko net egin dezatela, eta beren udal horretan ateratzen baldin badute, aterako dute. Horrek ez nago bat ere kezkatzen, bakoitzak bere iritzie plazaratu behar du, hemen plazaratzen ari garen bezala, eta hori sanua da gizarte honetan, eta hemen argitzen ari gera, batzutan alderdi bakoitzak egiten duenean, bakarrik egiten du, eta orduan gauzak nahastu egiten dire, eta nik uste debate hauek ona dire, iritziek, kontrastatu egiten direlako, eta hori uste ikuslentzako eta entzulentzako oso nahi direla. Egin dezatela, eta horra ateratzen baldin badute, kontutan hartu beharko dira. Esaten ez dut, igual, gertatu baino lehenago, aldatu egingo zen administrazio kontseilu, hori ere... Eta zuek bata bestaren ondoan baldin bazaudete, asko zure bete, venga, Carmelo, bota. Bai, begira ni poste naiz, Iñakik esan duelako, arrazoia dutela. Orduan, logikaz, arrazoia badute, nik espero dut Iñakik bere ala joko duela Sabinetxeara eta eskatuko duela zuzentzea lehen gaizki. Zui ere eskatzen dizuet, akordio bat ere iristeko, esaten dizuet, danei. Akordia eginda zegoen, begira nik uste bakoitzari dagokiona ematea hori gizalegea da. Gipuzkoari eman behar zaio, Gipuzkoari dagokiona, Bizkaiari dagokiona.
EAJ-ari dagokiona, ez gehiengo absolutoa patrimoniala baizik eta dagokiona, ez da? Da bilduri dagokiona. Bueno, baina goazen benetan hemen sakoneko gaira, ze hori da importanteena, ez da? Begira, hemen Kutxabankek gu baztertu ondoren, eta bestea baztertu ondoren, egin du, eta klaro, ezen berdina promozioa, jaiotza, harmonia honean egin izan balitz, diferentia izango zen dudarik gabe, baina atera du hemen propaganda bat, ez da, gaztelera agertzen da, somos más y vamos más lejos. Euskaraz ere badago, Hori da, bai, gehiago gara eta urrunago joango gara. Bueno, hor dago nik uste dut akatz larri bat. Askotan publizitateak askoa adierazten du. Urrunago joan, ez. Andaluziaraino joan, ez. Eta batez ere, sare espekulatiboetan sartu Iñaki, ez dugu ezer irabazten. Hori egin zutena 2008an itxaro momentutxo bat. 2008an hori egin zutena Wall Streetetik, Londoneko Citytik oso askarrak omen ziren. Egundoko krisia ekarri dute mundu guztira. Operazio espekulatibo horietatik, aktibo toksikoak eta bar. Mundu guztia ondatzerainoko krisia provokatu dute hain ziren askarrak. Orduan, kontuz, azkar izate horrekin, Euskaldunok ez dugu inolako beharrik kanpora joan, eta orain bankuak Murzian, Andaluzian edo Katalunian merke daudelako erosi, eta zer da erosten duzuna, zer dago banku horren barruan? Bueno, begira dezagun, gu begiratu dugu, adituekin hitz egin dugu, esan digute begira, Espainian dagoen zor publikoa, 680.000 milioikoa da, baina zor pribatua 2 bilioi bez, Bilbo bezala, 2 bilioitik gora dago. Multiplikatu egiten du 2 aldiz eta gehiago barde produktu gordina. Bankuen egoera Espainian kalamitosoa da, kontuz zer egitera zoazen. Zeren pentsatuz txollo bat erosten duzuna, ari zara erosten, era bat problematikoa den operazio batean sartzen. Bueno, da bestalde kontrastea hemen dago, Iñaki, hemen dago benetako kontrastea. Atzo bertan, Batzorde Europarrak egin du txosten bat, txosten serioak egiten dituzte. Txosten hori egin du enpresa txikita ertainei buruz. Badakizu zer dion? Europar batasunean, sortzen den enpleguaren 85%, erraz esaten da, 85%, 10 langile baino gutxiagoko enpresa txikietan sortzen dela. Hoie dira Euskal Herrian daudenak asko eta asko. Badakizu ze kezka daukaten, eta kezka hori gainera badute kutxekiko ere orain, ezaila kredito egokirik ematen. Bueno, kontrara, nik badakit, Mario Fernández daue daukaten tentaldia, badakit egin dute, Andaluzian da nahi dute gehiago egin. Tentaldia da produktu finanzieroak merke erosi eta irabazi handia atera. Hori finantziatu nola? Europako Banku Zentralak 100% emandako kreditoarekin. Eta gero, banko horiek erosi eta gainera baita ere zor publiko Espainiarra. Baina zor publiko Espainiarra munduan edono daki ez da bat ere segurua. Ez da bat ere segurua. Asko seguruagoak dira gure enpresa txikiak hemen. Begira, balantza komerziala Euskal Herrian oraindik positiboa da. Espainian ja kroniko da negatiboa. Begira dezagun ondo non sartzen garen, eta zertarako nahi dugu ir más lejos. Gurea ez da ir más lejos, crecer más. Gurea da hemen muskulua atera. Hori esaten zuen lengunean, artikulu oso interesgarri batean, oso interesgarri, necesitamos Kutxabank para poder salir de la crisis. Hemen, en Euskal Herria, esaten zuen Ekai Zenterrek, ezta? Hoiei inbertsai kasu, hauek dira adituak, eta ez gaitezen, dani bildur naiz, da bildur fundamentatua ikusten dudanagatik, Mario Fernández dauek atera gaituztela administrazio kontseiluetatik, guk bestela oztopatu egingo ditugulako alako operazioak eta publiko egingo ditugulako. Zargaitezen bihar, planteatu, arrazoia badugu, planteatu Sabinetxean eta zargaitezela bihar. Ezin dela Mario Koriola pentsatzea, jakinik hemendik 5 hilabetera sartuko zaretela. Nik pentsamendua Iñaki ezin ditute epaitu ekintzak bai. Mario Fernándezek guri batzarrean esan zigun jendea ezela kaleratuko etxeetatik eta ari da egiten orain Bizkaian. Orduan, gu administrazio kontseiluan bagaude, ez dugu hori egiten utziko. Eta orain daude hauteskundeak, bide batez esan da, ni jendeari eskatuko nioke, eskadezala hauteskundeetan administrazio kontseilua behar den modukoa eta Kutxabanken politika soziala eta ekonomikoa behar den modukoa egiteko, hemen Euskal Herrian inbertitzeko enpresa txikietan. Aukera dago, hori alda daiteke, espada
EAJaren da Mario Fernandezen borondatez alda daiteke hauteskundeetan. Hauteskundeak horretarako dira. Bazarren egongo zara, baina BBK asko inbertitu do hemengo enpresatan inbertitu do, enpresa askotan dago sartuta Hemengo BBK. pymeak egundoko arazoa dituzte kreditorik ezailako kredito egokirik ematen. Datu bat emango dizut, Iñaki, begira. Bilboko dendekin akordio balortu dute, eta zenbat milioi zea kredito moduan emateko. Ari da, Iñaki, goazen datuetara nik datua dauzka begira. 2005-etik gaur arte 15.000 milioi euro joan dira Euskal Herritik kanpora. Euskal Herriko enpresarioak ari dira dirua kanpora eramaten. 15.000 milioi zergatik, hemen ez dutelako baldintzarik ikusten. Ezailako kreditorik ematen. Hori da realitatea. Ematen ari de kredituak ala, Carmelo Mesedez. Ari dira kanpo eramaten dirua eskreditua, dirua faktoria kanpoan egiteko. Eta hemen kejatzen dira, hitz egin beraiekin, enpresario txikiekin, gugana etortzen dira, kejatzen dira esanez, ez dutela kredito merkirik, egokirik lortzen hemen inbertsioak egiteko. Pues kanpoan herrialde batzutan bai, dirua eramaten dute, ez faktoria kanpoan ez, Peru, Chile, ari dira joaten. Faktoriak sortzeko. Baina hori globalizazio horren ondoren alari da gertatzen mundu osoan. Batzuk hona etortzen dira eta beste batzuk kanpora joaten dira. Hori erraztu egiten da edo zaildu. Hori ala izaten da. Gaur egunean hori nartu behar da, baina mengo enpresario izaten dute kanpora joan behar da. Lan egitera, tan produktu sartzera eta enpresa montatzera, gu indartsuago eta handiago izateko. Begira, hori arazetan dute enpresariak. Hemengo ekonomiaren... Carmelo bukatu, Bai, diot bakarrik ideia honekin, Kutxabank ezinbestekoa da hemengo sare ekonomikoan inbertitu, kreditoak sortu, eta sare ekonomikoa bai industriala, bai nekazaritza, gu balantza oso negatiboa daukagu nekazaritzan eta bai zerbitzuetan inbertitzeko. Ez du egiten horren kontrara ari da joaten ikusten dugu. Bankia bestea erostera. Ez da hori politika egokia. Irabazi behar dute eta gainera bere superbibentzia ziurtatu behar dute. Eta behar bada horretarako kanpora joan behar dute zerbait erostera. Ondorioa EAJak PPk eta dana kumpli ditzatela akordioak. Eta egin dezagun Kutxabank. Zuek ere bai, guk ere bai, behar den modukoa egin dezagun. Mikel hitza emango diot. Mikel, zuk aipatu duzu lehen, pixkat kanpotik ikusten duzula, ez? Batez ere administrazio kontseiluaren zalaparta guzti hori. Dena den gustatuko litzaidake aurreratzea, nola ikusten duzu, epe laburrean, eta igual ez horren laburrean Kutxabanken etorkizuna? Bueno, Kutxabankek ikusten dut besteak beste sakoneko debate bat gizartearekin eduki barra aukala. Eta sakoneko debate horretan eztabaidatu beharko luke bere funtzioa eta finantza sektore osoaren funtzioa gizarte moderno batean. Zeren eta krisi honek usten dut hori oso errotik jo duela. Eta oraingoz ari garela, mundu guztia ari dela egin batean, egoera zahar bat partxez eutxi nahian, egoera berriari aurre egin ordez. Hau da, pentsatu nahi dela, sistema bankario zaharrak badaukala biziiraupen posible bat, ereduak aldatu gabe. Eta usten dut ereduak aldatu garra dagoela. Eta agian segurazki, ez da horren besteraino publikoa versus pribatua, baizik eta alde batetik ze funtzio betetzen duen bankak ekonomia moderno batean. Funtzio hori balimada ezerezarekin diru egitea, lehengoan egongo gara. Funtzio hori aldiz balimada egiazko ekonomia produktiboa sostengatzea eta horri oinarri ematea, hori komplikatua da, baina hor aritu beharko du. Ni benetan kezkatzen hauena da, une honetan gure bankuen datuetaz hizketan ari garela, jakin gabe gainera datu horiek oso egiazkoak edo gezur hutsak diren, eta aldiz ez dudala debate bat ikusten esate baterako gure etorkizuneko lanbideak, produkzioak zein izan daitezken. Horri ere sortu daitezke burbuilak, egia da, estatu batuetan eta hemen bertan ere izan zen duela 10 bat urte, 10 gehiago, 15 bat urte, .comen burbuila. Eta gaur egun ipiniko bagina denok agian behar bada energia berriztagarrien sektorean jokatzen, antzeko zerbait gertatu daiteke, degertatu da egia esateko. Baina gure ekonomiak behar ditu berrikuntza sektore nabariak eta hor sartu beharra dago finantziazioa.
Finantziazioak horri eman behar dio bide gaineraz zaila den momentu batean, zeren eta hortarako bai behar direla erakunde finantziero ahaltsuak, zeren eta hasiera batean etorkizuneko produkzio sektore horietako askok inbertsio handiak exigitzen dituzte lehenengo mozkinak lortu baino lehen. Eta hortarako ahaltsua, muskuloa behar da, egia da. Baina muskula eukitzeko funtseskoa da norabide bat eukitzea. Eta nik askotan usten dut norabiderik gabe jokatzen ari dela gure sektore finantziero. Eta gite esplikatu naiz. Bai, ezkor xamar utzi duzu hor bukaera hori, eskerrik asko gaur gurean izateagatik, Iñaki Zarraga, Carmelo Landa eta Mikel Aramendi. Eta zuei esan datorren astean itzuliko garela, aste azkenean gaueko 10:00 buelta hortan. Ordura arte ondo izan.